bat aurrera ematera gatoz. Eta, hain zuzen ere, astelen honetan, Pasai Antxon, bai Donibanen, Trintxerpen eta San Pedron bilketa selektiboaren inguruan, ematen diren kopuruen berri, prentxan eman badugu ere, bai azpimarratu nahi genuela, eta ala egin zen Donibanen emandako datuak. Bere momentuan udal batzarrak onartutako 170ko tasa hura gainetik pasa dugu, hala pasa dute Donibaneko herritarrek 185era iritsita, eta dudarik gabe oso balorazio positiboa egiten dugu hortaz, asteburuan azaldu dizugun bezala. Eta datu hau neurri batean, bai bilketa sisteman egin genituen aldaketei lotuta dago dudarik gabe. Gainerako barrutietan, bilketa selektiboa ez da iristen 128ra, ez du langa hori banditu, eta sistema bera ez ezik, herritarren artean, gehiago biziklatzeko dagoen borondate eta gogoak izan du zentzu horretan garrantzia handia. Borondate eta gogoari bitartekoak jarri bat zaizki ordea, eta bide horretan, Donibaneko esperientziak hausnarketarako bidea eman dio Pasaiako udalari. Egon zitezken beldur, susmo eta alarmen ostean, ereduak oso ondo funtzionatzen duela frogatutzat gelditu da eta garrantzitsuagoa dena, jarri genituen gutxienezko emaitza horiek bete ditugula. Urrats eraginkorrak ematea dagokiola gainerako barrutietan ere. Egun, Antxo, Trintxerpe eta San Pedron, aipatu bezala, bilketa selektibo tasak ez du 128 gainditzen. Hondakinen murrizpenean, berrerabilera eta birziklapenean urrats gehiago emateko borondatea erakutsi dute herritarrek. Eta birziklapenean, eta udalaren ardura etiko eta politikoa da murrizpen, berrerabilera eta birziklapenerako bitarteko egoki eta eraginkorrak jartzea. Bilketa ereduaren inguruko hausnarketa, azterketa eta eztabaida eramango dugu aurrera. Errespetutik, datuekin eta beti ere herritarren bizi kalitatea, ekonomia eta herri honen etorkizunerako ikuspegia aintzat hartuta. Donibaneko esperientziak argi erakutsi digu hasiera batean sakoneko aldaketa zirudienak aldaketa txikia ekarri duela eguneroko ohituretan eta aldaketa nabarmena hondakinen kudeaketaren datuei dagokionean.